Oñatiko enpresagintzako fakultate berrira etorri gara, gaur inaugurazio ekitaldia izango dugu eta Lander Beloki dekanoarekin elkartuko gara, elkarrezketa txiki bat egiteko, eta berak azalduko digu eraikin berria nola antolatu duten. Kaixo Lander, egunon? Egunon. 3 solairu ditu eraikin berri honek, MIK ikerketa zentrua eta fakultatea bera elkartu dituzu eraikin honetan, eta nola antolatu duzu eraikina? Eraikinan 3 arlo elkartzen dira. Bat izango litzake graduko eskaintza eta graduko ikasleen espazioak. Beste espazioa da MU Plus deitzen den proiektuan barnean dauden eskaintzak, da diela graduondokoak, etengabeko formakuntza, enpresako zuzendarei bideratutako formakuntza eta hori da beste espazioa, eta 2. badana da MIK ikertegiarena. Oain lehenengo solairuan gaude, eta hemen ze gela ezberdin daude. Gune hau da, lehenago aipatu dugun horietako lehenengo gunea, eta da graduko ikasgela guztiak dagoen gunea. Beraz, hemen daude ikasleentza bideratuta dauden espazioak, ikasgelak, handiak, txikiak, metodologi desberdinak ere izateko, karrera mailako proiektuak, praktikak, internazionalizazioa, arduradun akademikoa, informazio sistemak, guzti horren soportea bertan dago. Oain 3. solairura etorri gara, hemen liburutegian gaude, momentu honetan, eta ikus daitekenez, oso eraikin modernoa da, hemen ikustakegu kristalera handiak eta dituela. Eta ze kapazitatea, ze gaitasun du, zenbat jendeentzako eginago liburutegi hau? Eraikina bera antolatu dugu oso modu funtzionalean. Eraikin berri bat eta osoa egiteak ematizun aukeretako atori da. Momentu hortan, etorkizuna bera euskazun beharrei basko zogotu berantzuten ez. Eta liburutegi adibidez, orain arte genonkan liburutetik espazioa kasik iruku iztu eginda. Eraikin berriaren inaugurazioaz gain, enpresagintzako fakultatearen 50. urteurrena dela eta hainbat ekitaldi antolatu dira, horien artean Leopoldo Abadiaren hitzaldia. Egungo ekonomia krisiari buruzko gogoeta ironikoa, atsegina eta ezigarria eskaini die enpresagintza fakultateko ikaslei.